Y para lo uno que hemen nago bueltan Hearts of Ironeko beste saio batekin. Ziur aski espero dut honetan igual Britania hondiko bengo hau konkistatzen baita, eta horrekin hemen utzi denboraldi honeko saioak ziur aski lan egingo dut hemen utzi ja honen konkistaren ostean, eta gero ja pizkat nire kontura solastu. Ziur aski Delfin Store DLC erosiko dudalako. Ziur aski esaten dut, oraindik ez dudalako oso argi hori erosi edo Farming Simulator la erostea. Ez daukat oso argi, beraz ikusi beharko dut zer hartzen dudan azkenean. Ziur aski Delfin Store Hour we have won. Oh, primeran, bada garaia. Venga. Hemen kokatzen garen ondo, hemendik ez dugu zerretatzen. Eta, bueno, Delfin Store edo First Store edo ez dakit nola de montra oskatzen den, gitzen du kanpaina pare bat uste dut, eta gero, bueno, bekuntza batzuk, eta, bueno, hainbat gauza politago eta gero gustatzen zaizkidala. 10 euro balio duele jokoa bezara, jokoa nik beherapenean harrapatu nuen, bat batzen baduza nik uste dut merezi duela, baina hori ja gustura, bakoitzaren gustura izan behar da, nik uste dut merezi duela, baina hori ja bakoitzak uste duena egingo du. Orduan, ea konkistatzen dugun mendekote Newcastleen kapitala, eta ea konkistatzen dugun behingoz. Aldatu zuten kapitala ikusten duzuenez, ja daude hor pizkat nahiko jipoituta. Vale. Zuet, eta ez da, espada. Bada espada, bitu ditugu lau, primeran, hasi gara, zera, monpogos lortzen, hori ondo datorkigu, gainera holan tanke pesatuak produzitzen, ez dut produzitatu, bai, hemen heavy armor, hauek hasiko gara egiten, eta holan Rusiaren kontra egiteko, nahiko ondo etorriko zeizkigu. Beraz, hor ditugu, a ber... Zanazte guztiontara paratxuteak mendi dabiltzate, eta transporte bazkinak. Amen. Eta paratxuteak nora bidalen dituen? Horra bera. Zuek ona etorri. Ados, zan daude hauek. Horren ni daude hor pizkat. Baina, bueno. Irabazi dugu. Eta haineko matxakatuta daude Britaniarrak. Kontuan hartuta Britania handi erdia konkistatu dugula, ulertzekoa da. Bueno, ondo edo pozik esaten dena ez direla egongo. Horreko kontradazte bazueko da. Montu zona. Horreko laude geldi. Oiak doazte eta eltzen ari gara hor Newcastlera. Eta Newcastle ostean uste du ja ona bera kaltzen dutela kapitala. Mendik flipatzen nahi nau Arabia Saudik lortzen ari duena, aurrera kuntza nahiko potentea, baina Irak konkistatzen badu ja, pues vamos, inoiz baino beto. Hemen zera taktikoki ondo dago kokatuta Arabia Saudi. A ber, orduan ez nuela zerako denborera altzeko gauza, gutxi gora bera, helburua zen Europaren kontrola izatea, eta gutxi gora bera lortu dugu Europaren kontrola. Ezaigu asko falta, baina, eta gero, esan nuen, ziurazki Rusiaren kontra egiten dudanean edo, alizatekotan saiatuko naiz erabaten edo bestean partida hau multijugalaren jarri, eta orain zuek nirekin bat egin dezakezue Rusiaren kontra. Eta hablan, ea Rusiar imperioa
matxakatzen dugun. Gero estalde batetik, Japonia dago hemenik, buah, madre mia. Dago Yunnan Japoniarekin bat dago kriston paliza ematen Indian. Eraz uste ondo doakigu. Oso ondo iesateko. Parezuekona. Paste. Pixkanaka zerandoa. Hemengo... Izango liritzatek la résistance. En frantzin. La résistance. Vive la liberté ou mourir. Venga. Zenari dira. Lasai, piano. Dugu probintza hori, argi zegoen. Hala segungo daitezke. Zuek ona ahal duzuenean. Principio zoregon. Horko nagatozte. Newcastleko ateetan gaude, jada. York, hemen York familia. Familia armada ez dut gogoratzen, baina, bueno, Yorkak. Yorkak eta Lancasterrak. Eta Yorkak eta Lancasterrak dira eta asko gomendatzen dizuet War of the Roses jokoa. Steamen badago bertsio, dainizko bertsioa eta gero badago ordaintzeko bertsioa. Asko gomendatzen dizuet, joko oso ona, nire asko gustatu zait egia esateko. Zaukat asko jolastuta, baina, gustatu zait pilo bat jokoa. Noizan behin bai egiten dudala burrukatxoren bat. Eta pitxia eta polita egia esateko. Oso polita. Zokona etorri. Tuko Britaniarra hauek daudela bastakit zer egiten. Irabazi dugu. Primeran, diktatea zeran doien. Hau igoko dugu. Hau jeitzi, eta hori horrondo dago. Baditugu joaia hemen transporte batzuk, pare bat. Eta, bueno, Japoniakoak, ordo azte. Venga. Pitxinka lortzen ari dugula Europaren kontrola. Adazte tropak aurrea, pixkanaka. Motel, badaude iaia Newcastleen. Resistentzia foko txikitza. Bueno, resistentzia ez, azkenean hortik geratu dira atzeratuta, zeo zergatik, baina, bueno, berdin dago. Hemen daude Irlandarrak hor atzean botata, Italia hortik hemen laguntzen, eskoltatzen, kostak, asko eskaintzekoa, egia esateko. Zen motor duzuek 152. Zuek ona etorri, zuek ona... Ea Newcastle kentzen diogun, behingoz. Eta Newcastle ostean, ez dut gauratzen ona, edo India eramaten baduten kapitala. Ez dut ondo gogoratzen. Ez dut Indiara, baina ez nago oso ziur. Baina ikotxo ditugula nik uste. Bat ona, hobeto. Zuek ona. Zuek, ona. Igual hobeto. Newcastle behinatuta, ona. Bueno, eskenean pizkanaka, atzera bere flota. Eta egiten ditugun itxasontzi berriak, hemen jarri eta Irlandan lurreratzeko. Zuek ja onaiko ondo zaudete, ona etorri. Eta zean daude... Bat. Bi. Eta hiru. Eta gure paratxute maitatuak. Gutxienez onarte. Ados. Gutxienez. Eta gero behar bada alizatekotan, ingo dugu paratxuteak kabe Dublinera edo bota alizatekotan. Gauza da alizatea. Hor dago koska. Hor dago koska osoa.
Zuek onarte. Zuek horla joan. Zer no frantxako, bale. Le voltau, ya, desustatuta dago. Errai polta saiakera, Zazpi. Zortzi. Eta bazi dugu. Primera, Newcastle hartuko diegu. Badago, ya. Britania handia. Pitinka imperio hori jausten ari da. Irabazi dugu hor. Primeran. Hau esateko oso ondo da. Eta Serbiok ona itxuli. Eta hartzen dugu Newcastle, behingoz. Hemen onuko eta mazazpi. Luko dira. Luko zarete, bai, ez. Ia, iotzen dudan, ditu pillo al bideo grabatuta, bueno, hoi guztien duzunerako, beste bideo guztiak igota egongo dira, baina, ditu tain bat bideo grabatuta, batzuk renderizatuta, presti gotzeko, eta azkenean gauetan ahaztu egiten zait. Ama, burmuin hau, ez du guztirako ematen, ikusten duzuen ez. Aldudan, geldituta doka denbora, eta nik hori itxaro, eta lerdo, Pepe Lerdo bat ipesela. Tema sortzi. Resistentzia. Zuek, ona. Zuek etxeko zorian zaudete horra, beraz primeran. Hau izan bat, hau eta mazei ordu. Ona. Claro, argi, normala da Newcastle defendatzea, bale? Baina, ez dekote ere ginik. Arentxe bertan nire kontra. Zuek ona. Bale. Hau da biltzate paratzutea, bueno, da biltzate. Ondo, edo, txarto edo ondo, hor da biltzate. Eko laro eta zazpile hauek ere ematen dikun denbora, eta lan ja izango da hor. Alizategotan ez dute bidalina, eta horan Breivik hau ere kentzen diet ja, zuzenean. A ver. Kaletik noie, nazik asko zaitut, ostabe. Amairu ditugu, ja, mamma mia. Zenduko ditugu momentuz, behar izango ditugula. Aurrerago. Tamabi. Tanke magnifiku hauek egiteko. Beitu, bi, lau, sei. Egin aldugu brigada bat, primeran. Ziko gada, pillo bat erabiltzen du, baina merezi du, Merezi du. Imaginatu ez didala ematen egiteko tankea. Pentsatu. Znau ematen. Imaginau. Eskatzen duen ize kantitatea benetan pasa bat da, baina tanke horiek pasa bat dira. Ja dira tanke pesatuak, pisu gondikoak. Eta, jode, benetan ja, merezi dutela egitea. Zenbat denbora, lorata mazortzi. Irabazi dugu, vale. Carlisle, hartzen diegu. Vale, irabazi dugu. Listo. Newcastle zelan dago, ez erratu naiz. Katuko didazu, diplomazia zelan dago, elmenoko juragota bat. Eta uste dut ja da, nor da bildeika? Ez dut ezagutzen, barkatuko didazu, segundutxo baten lagun hor. Bueno, barkatuko didazu, Baite ikase bilan, ez dakin nortzen, ez diot hartu posta xola. Meneu nengoen lasai grabatzen, eta topatu taien kapitala mugitu dutela, ia da, Indiara,
Indian eta dago esatuki hemen Bombain. Beraz, bueno, badaude hemendik denbora gauza bat da. Bitartean, hau aurrera ingo dugu, nik uste dut ja ez dola merezi asko jarraitza honekin, gutxi gora bera Europako kontrola lortu dugu. Alanda ere esan dakoa, noizan behin bideotxoren bat igoko dut hemendik aurrera. Eta, bueno, Rusiarekin sartzen nahi zenean edo Rusiarekin sartzeko planak ditudanean, abizatuko zaituztet, bai... nola eman dioten buelta, ez? Nola eman diote, klaro, tropak ona bera bideale dituen tropa gutxiak, bueno. Abaizetako dizuet, Japonan ez, Butan, toma. Abaizetako zaituztet Twitterretik eta bar, eta bai bideoetan, preste nagoenean egiteko, eta irabazi dugu, primeran, eta holan zuek jakingo duzue zer, bueno, noiz nagoen prest, vamos. Eta igual guztion artean, zehozel lortu dezakigu lan pizkat desente samar. Vale, zuek etorliko zarete ona. Bai, horra, gure olintzero, pipa, zuek dunbelera, zuek ona, eta zuek ezin duzen bidea moztu, baina zuek bai. Edinburgoraino joango zari hortik pasata, pues bai, zergatik ez. Ondo. Eta hauek nik uste dut bugatuta daudela, egia zateko, baina, bueno. Zateko nahiz, lan egiten, a ver. Mutxan daude, bai, mutxan daude. Nik uste dut bugatuta daudela. Aproxitatea. Ja, hasi bat gara honekin jolasten ere, Eske asko eskatzen du tanke horiek, oso ona gira, oso ona. Bueno, gara, ikusi duzunez kristonize kantitatea eskatzen du. Antzeko zorian daude. Baina fastiatu diegu, mozten diegu bidea, eta hauek hiltzen dira. Beraz, primeran daude, eguneko berrogeta deratzira. Nothing or war. At peace. Eta meretxean. Betu. Osea, guda duela. Zer? Hostia puta. Hostia, Brasileta zaztu naiz, tío. Wow. Que... Hostia. Claro, bueno, ez nituen itxasontxak bez bidaltzeko tropak. Bueno, esan dute ez direla errendituko. Argentina zelan tildet eta... Argentina astu duzu benetan. Bitxu of France, Uruguay... Vale, Uruguay eta astuko gara, stop influencing nation. Hasiko gara, ez, Turkia ez, Argentina. Vale, Italia, vale, barruan bai Uruguay errakarriko dut. Bueno, ja ezin dut. Vale, Italia badin eta badago Argentina zetzen. Ea amaitzen den Argentina sartzen eta lan gure alde egingo du Argentina eta Brasileri lagun diezaiokegu, ez dio lagun aldiogu. Ai, ama, ez du gauzko, bueno, bai, aurrera egin dugu, ez da izan asko, baina nolako gauzak mendik aurrera pizkat, ez da amaiera, ez da izango amaiera, biloren bat gehiago igo egingo dut, hori argi izan, baina, bueno, bai, momentuz bai, nire kontura egingo dutala, honen bideoak, eraz, laseko zaitezte, alduan ritmoan, alduan bezala, eta, hau gozak horrela joaten diren bezala erakutsiko dizkizuet,
aldaketak den bitartean. Bale, momentuz plana da de Britania Handia eta Irlandarekin amaitzea. Eta hemengo kontrola lortzea, klaro. Behin Mediterraneako kontrola lortuta, baina, pues, listo. Europa gutxi gora bera gurea da. Orduan, gero izango litzateke, Ego Amerikan, Ego Ameriketatik pizkanaka, gora, Mexiko, Estatu Batuak eta Kanada. Eta bila hori guztia eginda, baina bai, igual Errusiaren kontra. Baina, ikusiko dugu nola egiten dugun. Errusia tela, Errusia da. Bele gauzak ditu Errusia, onak, txarrak, guztia. Esan beharra, baina, bueno, usteko mementua heldu da. Zeko dugu beste bat, hor gure koronako itxelakoak, gure kutxun maitatuak, esan dezakegu. Eta, momentu zutxiko dugu hemen, espero zuen guztok izatea, bai saioak, bai jartzeko holokorrean. Saiatuko naiz ditudanak igotzen, bueno, ez dakiz zertako esaten duen, hau igotzen dudanerako, igoteko goderako, baina, bueno, espero zuen guztok izatea, guztok izan bat duzue, ba, gezo izan behar duzue, eta esterik gabe lagunok, urrengo arte, aio!